Udaberria ilundu zaigu, izurrite bategatik, jaso deno besarkada banain txortako tontorretik. Etxean sartuta egoteak, badakar aukera honik, eseri lasaita irakurri magali ez dago bakarrik. Bortxakeriak arrasto sakona uzten du beti. Samina, amorrua, nahigabea, tristura, arrangura. Eta zoritxarrez, bortxakeriaren ondoren, mendeku gosea eta gorrotoa bihurtzen dira lege. Norbaitek espiral arriskutsu hori galarazten ez badu, behintzat. Hauek dira, magali ez dago bakarrik, liburuaren lehenengo sei lerroak, hortik aurrerako guztiak, gusto baduzue, zuen kontu. Tristura itzel honen erdian, alde neurria mintzat, zoriontsu bizi eta zoriontsu irakurri. Naizter arte.